Honegin aplikazioaren demo bat da bideo hau. Hasteko aplikazioa martxan jarri behar da. Horretarako, elkarte gastronomikoa agindua exekutatu behar da eta horrek hasierako pantailara garamatza. Ekin botoiarekin erabiltzaile baten kodia eskatzen lehiotxu bateatzea. Kode egokia sartu ezkeo, adibidez, hemengo hau, makinak izenarekin erantzuteu eta ados sakatzeko eskatzeu. Egoki sartze bagea kontu bat egiten hasi gaitezke. Elkarteko kontua egitearakoan, elkartean dauden gai guztiak multzotan banatuta daude. Multzoiek, kasu honetan, edariak, izozkiak, freskagarriak, kontserbak eta bestelakoak dira. Eta multzo bakoitzean dauden gaiak hemen erdian azaltzen dira, bakoitzak bere prezioarekin eta guk zenbat gastatu ditugun hemen beste zenbaki honetan azaltzea. Printzipioz, ez dugu ezer gastatu eta zerbait erabili deula adierazteko nahikoa deu, adibidez, sagardua eran badeu, sagarduaren gainean klik egin, kolorez aldatze da eta teklatu hau azaltzea. 2 sagardo botella gastatu baitugu, 2 gastatu ditugula, biaren gainean klik egin ez adieraziko jau, eta hemen azalduko zaigu bi horien prezioa zein dan. Bakoitzarena hemen azaltze zaigu, beraz, 2,275 hemen atatzea. Horrez gain, beste edariren bat ere hartu badegu, esate baterako txakolina ere badugu, txakolinaren gainean klik eginez, esan ahal izango jau zenbat izan dian. Nahastu gaitezke, adibidez 2 aldiz 2 sakatu badegu, 22 azaltzea. Del teklaren bidez ezaba ditzakegu, oker sartutako zenbakiak. Banaka ere gehitzen jun gaitezke, edo takentzen ere bai. Behin, egoki daudenean, beste multzo batea pasa gaitezke. Baina, horretarako hurrengoa botoia sakatu behar da. Multzo guztitatikan pasarazte du aplikazioak ezerrez astutzeko. Beraz, batetik bestea pasatzeko beti hurrengoa botoiai eman beharko jo. Edaritatik izozkietara pasagea, hemen azalduko zaizkigu elkartean erabilditzakegun izozkiak, izozki bonboia hartu badugu, 3 hartu baditugu, esango jo 3 hartu ditugula, beti bezala zuzendu dezakegu oso momentutan, 2 izan baia 2, eta horrela multzoz multzo azkenengo baino iritsiko gea, bestelakoetan, kafiak, 4 kafe hartu baditugu, 4 hartu ditugula jarriko deu, olioa erabili badeu, zenbat erabilitugun esango jo, eta hemen atal edo talde bakoitzeko momentu hontan kudeatzen ari garen taldearen laburpena azaltze zaigu. Horrez gain, orain arteko gastu guztia zenbat izan den. Hasieran apuntatu ditugun sagardo, txakolin eta barrak ere hemen gehituta azaltze dira. Azkenengora iritsi ganean, hemengo botoi hau aldatu eginda. Hurrengoa izatetikan kontu egin izatera pasatze da. Alegia, pasagea talde guztitatikan eta orain suposagatze da apuntatu ditugula, gastatu ditugun unitate guztiak. Beraz, kontu egiteko egoeran gaude. Kontua egin sakatze badugu, hurrengo pantailan kontuaren laburpen bat azalduko zaigu. Apuntatu ditugu, 2 sagardo, txakolin bat, izozki bonboiak 2, 4 kafe edota infusio, eta 2 oliba olio, txiki. Eta guztira, hemen ezategu zenbat ordaindu jalde jogun elkarteari. Kontua bukatzeko egoeran gaundeke, baino ezin dugu bukatu. Bukatu horretikan kontua inprimatzea eskatzen du. Beraz, inprimatu botoia izakatuko diogu, nola ordaindu nahi dugun galdetzen digu, hori elkarte bakoitzaren araberako aukera izango da, dirua jarrita izango ohikoena, baino ados eman eta kontua inprimagilutik aterako zaigu. Ondoren bukatzeko aukera emango digu. Beraz, bukatu ondoren berriz ere hasierako pantailara goaz. Beste edozein bazkidek beste kontu bat egin dezan. Etenik ez duen programa badago. Beraz, erabiltzaileek ikusiko dutena beti pantaila hau izango da eta kontuak egiteko aukera eskainiko zaie. Hala ere, administrariak
aplikaziotik irteteko aukera dauka. Horretarako administrariaren pasahitza behar da ordea. Eta lau ertzak bata bestearen atzetikan goiko ezkerrekotik hasita ikutu biharria, lauretan klik egin eta ondorengo beste pantaila hau azaltze da. Hemen administrari bezala sartzeko aukera emango digu, elkarteko gaien kudeaketa egiteko, prezioak eguneratzeko, gaiak multzokatzeko, datuak guztia eguneratzeko aukera emategu, bai eta erabiltzaileen zerrendea egiteko eta bar. Eta horrez gain aplikaziotik irteteko aukera ere ematen du. Horretarako irten botoia dakau hemen, eta irteteko eskatze bat dugu aplikazioa bukatu ingo da. Baina aurretikan erabiltzailearen administrariaren kodea eskatzen du. Era egokien sartu ezkeo, aplikaziotik ateako da eta bukatu egingo da.